Antzinako bide batean barrena, urtero, Nafarroako artaldeak, Pirinioetako udako larreetatik jaisten dira, Bardeako neguko barrutietaraino. Gaurkoan, antzinako errege abelbideen zenbait zati egingo ditugu. Abelbide horiek, iparraldetik hegoaldera zeharkatzen dute Europako tokirik idor eta bakartienetako bat. Hautsez beteriko bideek Tudelaraino eta Ebroko ibaiertz oparoaren oasiraino gidatuko gaituzte. Jarrai diezaiogun milioika ardik eta artzainek belaunaldiz belaunaldi, Bardeako abelbideetan zehar utzitako aztarnei. Aragon ibaia, Pirinioak eta Ebro ibaia lotzen dituen autobide naturala da. Ibaia baretu egiten da Karkastiloko ibarrera iritsi orduko. Han, gizakiek leku baketsu bat sortu zuten, La Olibako monasterioa. Monasterioa, lur hauen jabe izan zen Erdi Arotik aurrera. Izan ere, La Olibakoa, Nafarroako erreinu zaharraren monasteriorik boteretsuenetako bat izan zen. Hamabigarren mendetik hona, monje beneditar hauek kontemplazioan eta otoitzean igarotzen dituzte egunak. Galeria fresko eta isil hauetan, eguzki izpiak barrura sartzen dira leihateetako harrizko filigranak zeharkatuz. Eta sandalien zarata emea entzuten da, monjeak otoitzezkilaren deira biltzen ari diren bitartean. Abadiako eliza, La Olibako parterik zaharrenetarikoa da. 1149 urtean sortu zuen Gartzia Ramirez erregeak. Ondorengo erregeek, eliza babestu eta lurra beratsak eta artaldeak eman zizkioten monasterioari. Artalde haietako asko, Erronkariko goi larreetara joaten ziren udan. Irailean berriz, Bardeara jaisten ziren, errege abelbideari jarraiki. Goazen gu ere, abelbidean barrena. Eta horretarako, Karkastillo eta Sadaba elkartzen dituen errepidea hartuko dugu. Hemendik 5 kilometro ingurura, errepidea errege abelbidearekin gurutzatuko da. Errepidea hartu eta hegoalderantz goazela, bete-betean, Bardeako desertuan sartuko gara. Errepidea utzi eta jarrai diezaiogun hautsez betetako lurrezko pista bati. Pistak hegoalderantz garamatza zuzenean. Gure aurrean dugun paisaiak, ia ilargikoa dirudi. Bertako handitasun lehorra beldurgarria da. Egia esan, abelbidea ez da muga itxiak dituen bidea. 70 metro baino zabalagoa den ibilbidea baizik, ez da gizakiak egindako bidea. Ez da artzainen lana ere, aitzitik milioika ardi hankak sortu duten erosioaren ondorioa da. Izan ere ardiek, denboraren poderioz, gurutzatzen diren bidexkan azpilatsuak egin dituzte. Hori bai, abelbidea behar bezala zedarrituta dago mugarrien bidez. Mugarri hauetako batzuk orain dela 300 urtekoak dira, eta bertan CDA izkiak jarri zituzten, gaztelerazko kainadaren laburdura. Bardearako benetako sarbidea El Paso dugu. Lautada honetan, San Miguel egunean irailaren bukaera aldera, artzainak eta artaldeak biltzen dira, Bardean sartzeko baimena emango dien tiroa entzuteko zain. San Miguel egunean, 1000 ardi biltzen dira hemen, eta eztanda entzutean, artzainek sakanetan barrena gidatzen dituzte ardiak, negua igarotzeko barrutien bila dabiltzan bitartean. El Paso, Karkastilloko errepidetik 4 kilometro hegoaldera dago. Hemendik aurrera hasiko da gure ibilbidearen zatirik malkartsuena.
Nafarroako Errege Bardeako Parke Naturalean sartzen ari gara. Zaraitzu eta Erronkari ibarretako haranak utzi, eta 6 eguneko ibilaldiaren ostean, artaldeak ahiturik iritsi dira Bardeara. Inguru hau ezagutzen ez duenarentzat, Bardea laberinto hilgarri baten gisakoa izan daiteke. Lokatz, gazi eta zartatua besterik ezpaitu aurkituko bertan. Hemen ez dago herri finkorik, artzainek urtean 7 hilabetez erabiltzen dituzten artegiak besterik ez. Hona hemen, artegi horietako bat, Corral del Salinero esaten diotena. Arkaitzaren oinetan ezkutaturik, artegi honen hormak eta teilatua, muinotik eroritako harritzarrak dira. Artegi honek babesa ematen die, duela mende askotatik ona, artalde handiei. Artegi hauek ez dira artzainenak, ez da inongo herrirenak ere. Bardean ezerk ez du jaberik, eta dena denena da. Bardea zuriune bat da Nafarroa hegoaldeko mapan. Hautsez betetako zulo erraldoi bat. Errepideek itzulinguru handiak egiten dituzte bertatik ez igarotzearren. Cuesta del Cantotik berantz goazela, Bardeako bihotzerantz abiatuko gara. Karkastillo atzean utzi dugu, hemendik 22 kilometrora. Eta zeru ertzean ikus ditzakegun mendiegalek, Arizonako basamortua dakarkigute gogora, Nafarroako lurraldea baino gehiago. Eguzkiak kiskalitako lur sail hauek ez dira inoren jabetzakoak. Bere izenak adierazten duen legez, Errege Bardea Nafarroako errege erreginena zen. Erregeek lur hauek erabiltzeko gozamen eskubidea eman zieten inguruko 19 herriri, Laolibako monasterioari eta Zaraitzu eta Erronkariko ibarrei. Baina egun, Bardea erdialdeko lur sailaren erabilerak ez du zerikusirik artzaintza eta nekazaritzarekin. Aireko armadaren tiro eremua da. Eta antzina, Bardea erregeen jabetzakoa bazen ere, gaur egun, estatuaren ondare izaten jarraitzen du. Bombardaketen eta iretiko erasoen praktikak egiteko erabiltzen du. Jarrai diezaiogun gure bideari tiro eremuaren ertzetik. El Rallon goilauta da menditsutik barrena, Bardeako artegirik garrantzitsuenetako batera iritsi arte. Han eta hemen, Bardeako txabola xumeak izango ditugu begien aurrean, formazio geologiko bitxien oinetan. Ibilbide hau aparta da mendiko bizikleta zibiltzeko, baina aproposa ere bada barne bidaiak egiteko eta mundu soil eta magiko bat aurkitzeko. Barra-barra erortzen den euri urak, erraz-erraz zizelkatu ditu duela 38 milioi urtetik ona, hemen metatu diren lokatz lehor, igeltsu, kareharri bigun eta gazpila izugarriak. Urak eta haizeak horma zuzenak sortu dituzten muinoetan. Horma horietako bat El Rallon dugu. Ez dago horrelako paisaiarik Europa guztian. Merezi du bizitzan behin gutxienez hona etortzea. Izan ere, mendi hegal eta ikuspegi zoragarriak ikusi ahal izango ditugu bertan. Gure bidean aurrera eginez,
ekialderantz joango gara tiro eremuaren ertzetik, begien aurrean ditugun muinoen formek txunditurik. Muinoei tontor deitzen diete hemen. Adibidez, Santxikorrotako tontorra entzutetsua da, bertan, 15. mendeko bide-lapur ospetsua, Santxikorrota, ezkutatzen zelako. Egia esan, Bardea justiziatik iesi zebiltzan desertoreen edo bide-lapurren babesleku bihurtu zen. Bardea erregearen jabetzakoa izan arren, ez baitzen erraza, basamortuan bere agintea ezartzea. Bardean gertatzen dena, isilpean geratu ohi da. Ez dagota gertatutakoa kontatuko duen lekukorik. Artzainak izan ezik? Ibiliko ote da bide-lapurren bat ardi hauen atzetik? Ez, egia esan, Urmael honetako ura aditu dute ia hemendik kilometro batera. Urmaelak ezinbestekoak dira Bardean biziraun ahal izateko. Eta txakurrek, adi-adi egon behar dute badaezpada ere, ganadua pozez zoratuzkero, Korral de la Cruzetako artegian sartzen laguntzeko. Dagoeneko, ez dago otsorik Bardean, ez da piztiarik ere, baina ardiek, Kruzetakoa bezalako artegietan gorderik igarotzen dute gaua. Hau, Abelbideen bidegurutze garrantzitsu batean dago kokatuta, Aragoiko mugaren ondoan. Ile motzaile ibiltarien taldeek, hemen dihardute lanean, hemen gordetzen dituzte, ariz betetako larruak, erosleak Bardeara noiz iritsiko zain. Artzainekin batera bazkalduzkero, itxaronaldia arinagoa egingo zaigu. Erronkari arrazako ardien artiliaren kalitatea, edo Nafarroako rasa ardiena erdi fina da. Baina arkumeen haragia, zapore bikainikoa eta xamurra da. Haragiaren koipeguri txingarretan urtu eta txingortzen data. Korral de la Cruzetako artegia atzean utzi eta hegoalderantz abiatuko gara, tiro eremuaren ertzetik, Bardeako labirinto honetatik irteteko bide baten bila. Gure ibilbidea eta ibilgailuentzako bide nagusia aldentzen direneko lekua primeran markatuta dago harrizko mugarri bati esker. Honek, gogora dakarkigu bide hau jendez eta animaliaz bor-bor egoten zela. Motordun ibilgailuak asmatu baino askoz lehenago. Hemen hasten da La Maderako muinorako igoera. Gure atzean ageri den ikuspegia zoragarria da. Basamortuko paisaia honek ez du zerikusirik La Maderako muino honen izenarekin. Baina orain dela 100 urte besterik ez, hemen pinudi handiak zeuden. Hori sinestezina da gaur egun. Bardea erabiltzeko gozamen eskubidea duten herriek neurrigabe moztu dituzte zuhaitzak, eta horren ondorioz, erabat soildu dute errege Bardea. Erosioak gero, gaur egungo estepa sortzea ekarri du. Desertu magiko hau atzean utziko dugu, Nasako pista deitzen dioten bidetik barrena. Hemendik, Egea de los Caballeros eta Tudela elkartzen dituen errepideraino iritsiko gara. Hona hemen, Nafarroako errege Bardean barrena egingo dugun ibilbidearen hegoaldeko muga. Baina jarrairi ezaiogun kamioi horri. Tudelarako errepidean mendebalderantz goazela, berehala beste errege Abelbide bat hartuko dugu, hotel bateraino iritsi arte. Bertan, ondo merezitako atsedenaldia hartuko dugu. Egin dezagun aurrera, Tudela aldera. Zierzo mendiak eta Egea lotzen zituen Abelbideari jarraiki, eta zaldun moderno hauek aurrez aurre izango ditugu. Zela guztiak dira onak, harinago iristen bagara? Basamortuaren ondoan, oasi bitxi bat aurkituko dugu, Bardeako hautsa astindu ahal izateko.
Aire de Bardenas hotelak ameskeria dirudi Abelbidearen amaieran. Eta paisaia isil honekin primeran uztartzen den arkitektura minimalistari esker, lor dezakegun aterperik onena izango dugu. Eta ondo merezitako atsedena, Bardeako artzaintzarrek ere uste izango lukete paradisura iritsi zirela. Abelbidearen barrena egindako bidaia luzea, astebete lehenago Erronkari eta Zaraitzuko ibarretan hasi zutena, oso urrun dagoela irudituko litzaieke beste mundu batekoa bailitzan. Baina ametsak besterik ez dira. Ur freskodun mundu bati buruzkoak. Ardo ugari eta ok egin arteko janaria dagoen toki bateko ametsak. Antzina, oparotasun eta plazerezko ametsorri Tudela deitzen zioten. Hoteletik, Tudela ageri zaigu zeru ertzean, garagar soro zinguratuta. Abelbidearen azken zatia, errepide asfaltatuan barrena doa. Tudelako hortuen usaina ibai ertz honetaraino heltzen da. Tudelaren eta gure artean zubi bat besterik ez dago. Zubi bat eta ibai emaritsu bat, ukitzen dituen lurrak aberastasunez blaitzen dituena, Ebro ibaia. Igaro dezagun guk ere, Ebro ibai gaineko zubia. Nafarroako erreinuaren lurrak eta Erriberako hiriburua, Tudela, elkartzen zituen zilborrestea. Santa Barbara Muñoa, Antxo Azkarraren gazteluaren antzinako kokalekua, Tudelarako sarreran dugu zain. Mirarien hiria, baita kultura eta erlijio aniztasunarena ere. Nafarroatik Mediterraneora eramaten zuen atea. Hona hemen Tudelako hiribildua, Erdiaroko kaleen labirinto korapilatsua. Gaur egun Arlauzek estaltzen dituzte, antzina, hiribildua zeharkatzen zuten errekak. Arlauzek eta erlijio borrokek banatutako auzoen orbanek. Baina erdiko muinoaren gainean, kaos honen guztiaren erdian, Andre Mariaren katedralaren dorrea da nagusi. Hemen bertan, herri erromatar bat izan zen duela 2000 urte. Enperadorearen basoko erreserbak tutelatzea zen herritarren zeregina. Hortik dator Tudela izena. Herri erromatarraren gainean Kordobako emirrak hiri berri bat sortu zuen 802. urtean musulmanentzat. Kristauen konkistaz geroztik, hau guzti hau aldatu egin zen. Kristauek eraiki zuten Andre Mariaren katedrala, baita bertan dagoen judizioaren ate zoragarria ere. Baina sar gaitezen barrura. Tudelako musulmanei urtebeteko epea eman zieten dendak, etxeak eta meskitak utz zitzaten. Auzo berri bat eraikitzeko agindua eman zieten, harresietatik kanpo. Eta meskita nagusia, hemen bertan zegoena, elizatzat hartu zuten. Askoz geroago, 1716. urtean alegia, Santa Ana kapera barroko ikusgarria erantzi zioten elizari, herriko zaindariaren omenez, orditzeko moduko kurbekin eta igeltsuzko moldura urrekarekin. Katedralera bazatozte, zoazte zalantzarik gabe klaustroa ikustera. Benetako gozamena da klaustroan atzera eta aurrera ibiltzea. Eta gainera, hemen ikusgai daude muino honetako antzinako bizimoduaren aztarnak, baita zibilizazioek toki honetan bertan eraiki zituzten monumentuak ere.
Aztarnarik bitxienak, antzinako meskita nagusiaren modiloi zoragarriak dira. Meskita, 19. mendearen erdialdera eraiki zuten Banu Kasi leinuko Muza bigarrena printzea lur hauetako agintari zela. Muzak Espainiako 3. errege izena jarri zion bere buruari. Beste garai batzuk ziren, baina gaur egun harriak dira iraganeko gudugalduen oroigarri bakarrak. Guazen muinoan bera, kale ospeletan zehar, erromesen urratsei jarraiki. Eta horrela, sar gaitezen kristau konkistaren aurreko judutegi zarrean. Hemen hasi zen, 12. mendean, Tudelako Benjamin abenturazalea, Jonas errabinoaren semea, eta Erdiaroko bidaia libururik txundigarrienetako baten egilea. Olerkariak, sendagileak, astronomoak eta kabalista judutarrak izan ziren kale hauetako bizilagunak, 1488 urtean hemendik bidali edo nahitaez kristautu zituzten arte. Gaur egungo Muro kalean zegoen judutegiaren muga. Bertan harresi bat zegoen eta harresia bota ondoren Tudela zabaldu eta itxuraldatu egin zen. Eta hain zuzen ere, Muro kalearen bazter batean Tudelako bihotza dugu aurrez aurre, Foruen plaza. Tudelako alde zahar eta berriaren arteko lotura. Plaza, 1687 urtean eraiki zuten. Hasieran, zezenketak egiten zituzten bertan. Plaza egin aurretik, zezenketak katedraleko plazan egiten ziren. Nafarroako Erriberako herrien armarriek etxeetako fatxadak apaintzen dituzte. Toki honetatik igarotzen zen Keiles ibaia. Plaza egiteko, ibaia gangaz estali eta lurrazpitik bideratu behar izan zuten. Mendebaldeko arkupetik igarota, plaza atzean utzi eta Herreria eskalera iritsiko gara. Kale hau, bi kulturaren arteko muga izan zen. Mendebaldean, erdigunetik bidali zituzten musulmanek, Mairu auzo berria sortu behar izan zuten. Konkistatzaile kristauek, ekialdeko etxeak eskuratu zituzten. Etxe horietako bat, gaur egun, herriko liburutegi eta artxibategia, Uarte Markesaren jauregi txundigarria da. Bere eskailera bikoitz dotorea, Nafarroako ederrenetarikoa da. Jauregiaren ganga barrokoa ikusgarria da. Antza, aingeru biluziek eusten diote gangari, eganari diren bitartean. Hemen bizi izan ziren Diego Uarte Markesa eta bere ama, Frantziako Doña Francisca. Antzinako garajean museo bat izango dugu aurrez aurre, eta hor, bisitan etorri izan balitz bezala. San Adriango Markesaren Berlinak galanta. San Adriandarrena, Tudelako beste familia handi bat izan zen 18. mendean. Familiaiek harrotasunez erakusten zituzten aberastasunak, baina Tudelako benetako aberastasuna Ebro ibaiaren ertzean aurkituko dugu. Tudelako sarreran, La Mejana, Erriberako ortu handia ikusiko dugu. Ondoren, ibaian bera eginez, ingeniaritza lan izugarri batekin egingo dugu topo. Santa Ana Tudelako zaindaria dugu, La Mejanara eramango gaituen atetzarraren gainean. Ebro ibaiaren loia kongarritutako uharte hauetan landatzen dira munduko barazkirik onenetakoak. Orburuak, kukuluak, zainzuriak, kardulatzak eta frutak. Horiek guztiek hemen lortzen dituzte, beste inon ezinezkoak diren zaporea eta aho gozoa. La Mejanako ortu oparoek agerian uzten dute Erriberako soro ureztatuetan gorbetako jakituria guztia. Tudelatik 4 kilometro hego-ekialdera, Ebro ibaiaren ura desbideratu egiten da ingeniaritza lan eskerga bati esker. Hona hemen, Pontellaseko El Bokal delakoa. Hemendik abiatzen da ubide imperiala, Carlos Bosgarrenaren aginduz hasitakoa. Carlos Bosgarrenak lursail honetan fantasiazko jauregiak eta lorategiak egiteko agindua eman zuen 16. mendealdera.
Aragoiko ubide imperiala, historiako ingeniaritza hidraulikoko lanik garrantzitsuenetako bat da. Garai hartan, Mediterraneo eta Kantauri itsasoak lotu nahi izan zituzten, itsasontzientzako ubide bat eginez. Erriberako nekazari askok eta askok, armadako erregimentuek eta kartzelatuek jardun zuten Elbokaleko presa eta kanal berriak egiten. Obra izugarri honetan, 110 kilometro besterik ez zuten egin, baina Uhateen etxeak, Ramon Pigantelik eraikiak, lanean dihardu oraindik 26.000 hektariako soro ureztatuak elikatuz. Ebro ibaiaren ura baretu egiten da Uhateen etxeko 11 hartuneetan. Bertako presak eta errotak duela 200 urte bezain ondo dabiltza. Hemen, Urremari handiko toki honetan bukatuko dugu gaurko ibilbidea. Karkastillondoko La Oliva monasteriotik abiatu eta Tudela eta Ebro ibaiaren ibarreraino iritsi gara. Europako paisaiarik lehorrenetariko bat zeharkatuz, 55 kilometroko bide batean barrena. Bardeako abelbideek ekarri gaituzte honaino.